despilfarra duzu, kopetilun zerbaitek jartzen altzaituzu. Begitatik etzaizu, irteten erreka, zenbat urzurrun bio, dauzkazu gordeta. Enborra bezain sendo, da nire gorputza, ala ere batzuetan, sentitzen aiz utxa. Izaskun, pozaren islama, erakusten duzuna, bakarrik altzara. Izaskun, aska zaitez lasai, pozik maite zaitugu, da triste ere bai. Izaskun, pozaren isla da, erakusten duzuna, bakarrik altzara. Izaskun, aska zaitez lasai, pozik maite zaitugu, da triste ere bai. Izaskun, Gailu magikoan sartu zenituen koordenadak gogoratu behar dituzu. Zeintzuk ziren? Nerea, ez zaitut oso ongi entzuten, Lotx, gailu magikoan sartu zenituen koordenadak berriz ere sartu behar ditugu zu itzultzeko. Ez dut gogoratzen. Uste dut 2200 zela. Fez? Probatu, ez, itxaro, badakiz. 2200, probatu horrekin. Hau ere ez da, Lotx. Madame, jakuzia prest duzu dagoeneko. Bai, orain txenoa. Bueno, Nerea, joan egin behar dute, larrialdi bat izan dut eta. Lotx, jakuzi batekin zer ikusia duen zerbait entzun dut, ez altzara oporretan egongo. Jakuzi bat, oporretan? Ez, ni etxera itzultzeko irrikitan nago. Izaskun, zuk gehiago jandituzu, hau niretzako da. Baina ni handiagoa naiz, Potx, indar gehiago behar du. Bueno, Izaskun, aitzakia hori penagarria iruditzen zaite. Aizue, 6 mila da, zer gertatzen da? Aizu, baskaria egiten ari ginela, eta bapatean pasteltxo bakarra geratu da, eta Izaskunek dio berak jango duela. Gehiago janditu. Ez, Potx, nik bakarra jandut. Izaskun, ez esan gezurrik, jandituzu bi, bat marrubizko eta beste txokolatezkoa. Marrubizkoa bakarra jandut. Izaskun, eta hemen daukazun txokolate arrazoa zer. Aski da. Badut hau argitzeko konponbidea, zatozten nirekin ate magikora. Ate magikora? Gaurko bidaia erabakigarria izango da pasteltxoa nork jango duen argitzeko. Suabe, baina nora bidaliko gaituzu, Nerea? Orain ikusiko zu, Izaskun. Segi eta eman pake pixka bat hemen. Ados, Nerea, gero arte. Agur. Agur. Bai, Izaskun! Barkatu. Baina non gaude? Nora bidali gaitu Nereak? Ai, ama, Izaskun, uste dut badakidala nola erabakiko dugun nor jan pasteltxoa. Eta oso divertigarria izango da. Potx, ez duzu pentsatuko nik kotxe horietako batean sartuko naizenik, ez da? Potx! Kartin edo kart lasterketa motor kirol bat da. Lasterketa hauek kart izeneko ibilgailu txikiekin korritzen dira. Hori bai, ibilgailu hauetan pertsona bakarra sartzen da. Normalean, zirkuitu txikietan korritzen da. Eta noski, segurtasun uhala eta kaskoa jartzea ezinbestekoa da. Perfecto. Zertan ari zara? Egoerari emozioa jartzen Izasko, gertatuko dela historikoa izango da! Bueno, izin duzentez eta igo auto madarikatu hauetara, eta maitu dezagun hau behingoz. Ai,
ez ezerretu parte hartzea da garrantzitsuena. Pots, esan dizuten inoiz oso irabazle txarra zarela. Izaskun, salata magikoa, kendu buzoak eta goazen! Izasko, irrikitan nago pasteltxoa jateko! Bueno, ni lehenengo pasako nahiz, hala, edu. Bat, binta hiru. Nik irabazi dut! Trampa egin duzu. Kaixo bikote, zemuz? Osondo, eta nire pasteltxoa sari zaun? Aiba, zuria zen pasteltxoa, bani jandutu nantxe? Ai, trampakitaren ondorioak. Trampetan ibili zara, Pots? Ez. Bai. Pots, baina lasa, ez aserretu, nik preparatuko dizutu nantxe berten gauza goxo bat. Baina sokaldaria zara, badakezu kozinatzen zabez. Sukaldaria, oraindik ez, baina trikimaio batzuk irakatsi dizkidan irakasle on batekin egon naiz gaur. Ikusi nahi? Ba, eman play. Kaixo, Xabizaleok, zer modu zaudete? Ohartu zarete non nagoen? Bai, Gaur sukaldean arituko gara eta Enekorekin egin dut zita. bera iristea da. Prest? Adi. Kaixo, Eneko, zer modu zaude? Ondo. Tira, Eneko, zurekin egin dut zita gaurkoan nahiko sukaldari kaskarra naizelako eta agian bada garaia kozinatzen ikasteko, ezta? Bai. Esan diatezu oso sukaldari hona zarela, egia? Bai. Beraz, irakatsiko didazu kozinatzen? Bai. Bai? Oso ondo, zer egingo dugu gaur? Bizkotxo bat. Bizkotxo bat egingo dugu, zer goxoa? Eta nondik hasi behar dugu? Arrautzetik eta Vale. azukrearetik. Opa! Eta orain azukrea? Bai. Oso ondo eta zenba bota behar da? Bi jogur bote. Azukrez beteta? Bai. Oso ondo. Aizu, Eneko, eta zenbat urterekin hasi zinen sukaldean? 6. Eta zergatik hasi zinen? Amarekin sukaldatzen nuen eta sukaldaritzako klasetara apuntatzea eskatu nion. Oso ondo. Ea ba, Eneko, zein da hurrengo urratsa? Jogurta eta irina. Eta zenbat irin bota behar da? Jogurteko 3 pote. 3 bote irinez beteta. Eneko, ikusten dut jada sukaldari trebea zarela, baina seguru ez zaizula inoiz istripurik gertatu? Bai, ikastolean bizkotxoa egiten dena jauzi zitzaidan. Bueno, espero dut niri horrelakorik ez gertatzea. Printzipioz hau nahastuta, zein da hurrengo urratsa? Hurrengo urratsa legamia da. Gehitu behar da olioa. Jarrai dezagun, orain zer? Gurina. Moldean ipini. Oso ondo. Eneko, bizkotxoa prest labean sartzeko, baina galdera garrantzitsu bat. Zenbat denboraz eta zenbat gradutan sartu behar dugu? 160 gradu eta 30 minutu. Oso ondo, Eneko, ekipo bikaina egin dugu, Ba, barrura! Lagunok irten da bizkotxoa labetik azte itxura derra duen, ez da, Eneko? Bai. Aizu, eskerrik asko gaurkoan nire irakaslea izateagatik, agian urte batzuk barru zure 5 izarreko jatetxean ikusiko dugu elkar. Gogoratuko zara nitaz? Bai. Bai? Tira, Eneko, honek Instagrameko story bat merezi du, grabatuko dugu? Bai. Bai. Lagunok, begira zertan ibili garen gaurkoan bizkotxo eder bat egin dugu Enekorekin, eskerrik asko, hurrengoan artista gehiago, eta aio! Listo, egin ditut pasteltxoak guztiontzat! Ara, zeitxura ederra, Xabizao! Bai, egia esan, Bai, baina pasteltxoa jana horretik gure lagunak agurtu behar ditugu. Tira lagunak, mi esker beste astebetez gurekin egotegatik. Orain, mundu magikoa bideokliparekin utziko zaituztegu. Bai, ze ondo, eta bitartean pasteltxoa jango ditugu. Bai, bitartean pasteltxoak jango ditugu. Urren arte lagunak, eta gogoratu, izan bihurri! Eta eutxi goiari! Ikustarazi 3 eta 4, beti ez direla 7, edo bestela globo batekin, sortzea 1000 marrazki, karta jokoa edo txistera, nork ez du izan nahiazki, sekretu denak magia hitzak, berarekin daramazki, sekretu denak magia hitzak, berarekin daramazki. Alaitasunez koka gaitezen ilusioen atean, barre algarako paritzeko mundu magiko bat
duzu bere parean, ez oztopota ez trabap, zailtasunetan laguntzen gaitu, zintzo bertatik bertara, une askotan bihurtzen dakit, negar malgoa algara, ezinezkoa trukuen bidez, posible bihurtzen bada, ezinezkoa trukuen bidez, posible bihurtzen bada. Alaitasunez koka gaitezen ilusioen artean, barre algarako paritzeko mundu magiko batean. Munduan beti dagoen arren, zer ipini zer kendua, ezin daiteken kendu zerbaita, magiaren ukendua, gozarrezagun urte oso bat, baliz izan segundua, ze munduaren magia jazten, du magiaren mundua, ze munduaren magia jazten, du magiaren mundua, alaitasunez koka gaitezen ilusioen artean, barre algarako paritzeko mundu magiko batean, mundu magiko batean, mundu magiko batean. Joe. Uste dut ate magikoaren bonus traka datorrela. Eta kodea buruan dut lotxek ez bezala. Agur! Iepa! Hoize bera, ona etorri nahi nuenik. Kaixo, Potz! Oi, kaixo, ze famatua garen, hemen ere ezagutzen gaituzte, ja. Barrekatu, ez zu nor zara? Ni iratzen naiz, keikuko langilea. Zeren bila zabiltza? Aizu, batzu zabizaune pasteltxo batzuk egin zizkigun, eta gaur gozaria prestatzen ari nintzela ez neri gabereratu naiz. Ara, bani justo basaltzera nindoan. Nirekin etorri nahi duzu? Oh, noske iratxe, otzaran duzuna ikusita pasteltxoa baino nahiago dut. Ederki, basatoz nirekin, punta-puntako elikagaiak ditut-eta. Oh! Venga, guazen! Ederki! Begira, Potz, hauek dira gozari sortzu bat eiteko behar ditugun elikagaiak. Baina zenba gauza iratxe. Hauek dira kaiku baserrian bildutako esnearekin egiten diren elikagaiak. Baina esne hau ere hemen biltzen da. Hori da, eta jogurtak egiteko erabiltzen dugun esnea ere hemen bildutakoa da. 0 kilometro. Aizu, Potz, baina honez gain, garrantzitsua da ere bai gozarian fruta purtzu batekin laguntzea. Behitu zebe marru eta patano ederrak ditugu. Ai, fruta! Iratxe, egia esan nahiago dut etxean egindako bizkotxo hau. Aizu, Potz, baina fruta modu askotan jan daiteke. Beitu, iaia bat daukat. Ekaikuko esnea hemen daukagula, zergatik ez dugu fruta irabiaki bat egiten? Fruta irabiaki bat? Bai, behar dugunaren bilanoa. Oraintzen ator. Ados, ados. Ze itxura duen denak, hemen denetik dago. Jatera! Adi, kontua ez amai gainean otordu osasuntxua egiteko adina osagai dauden ala ez. Baizik eta mai gaineko zer osagai eta zenbat jaten dugun. Life tip. Baina, Potz, gozari guztia janduzu. Ez, dena ez begira. Irabiak egiteko frutak hemen daude. Ai, ama. Por cierto, hau guztia oso ona zegoen, igartzen da hemengoa dela. Bai, igartzen da. Bitu, nahi baduzu nengo gara baserri ustatzera. Eta ikusiko dugun nondi datorren elikagai guzti hauek. Ai, ama, iratxe, ate magikoa da, joan egin behar dut. Bestela, lotx bezala geratuko naiz, harrapatuta. Segi orduan, Potz. Ai, baserria ikusteko gogoz geratu naiz. Lasai, urrengo baterako gonbidatuko zaitut berriz. Ados, lasai noa orduan.
Hau ahaztu zait. Baina ez alduzu nahikoa izan guzti honekin? Bai, baina sabizan den pasteltxoentzako beti dago leku bat. Agur iratxe! Agur, Pot! Banoa! Iepa! Orain bai, izan bihurri eta utxigoiari.